lagun deustuko jantokia geratu da txukun erakutsiko dugu zer ikasi dugun bertzoekin guztiok gozatu dezagun bertzoekin ondo pasatzeko udan lanak aukeratu, lanak aukeratu zu ez hasik esaka eta apuntatu, eta apuntatu baina gisa botata, eza eskin zartuko, eza eskin zartuko. Lanak nik esatea, zuk protesta zutxu, zuk protesta zutxu, ariketak birritan, egingo dituzu, egingo dituzu. Udazoa lanean edukiko zaitut, edukiko zaitut zure lanak bakarrik zuzenduko ditut, zuzenduko ditut. Zenazara publiko aurrean teknika bat guri.
Astola honetan batu gara ugari, ta egon behar duzu ezu efen okadi. Otsan egon gara ala eta kantari, hemen gauden gehiena gara bertsolari. Bueno, hasta que yo te has conseguido comentar sea Bimba y Carrey tuvo la papel para todo el día, la regla.